Bueno, atxaldeon guztioi eta mila esker etortzagatik. Gaurko egun honetan mahai politikoa bere bilera egiten ari da, atzoko emaitzei buruzko hausnarketa egiteko eta baita ere orokorrean aldaketaren norabidea eta aldaketaren sakontasuna eta horren inguruko eztabaida egiten ari gera. Lehenik eta behin nola ez, eskerrak eman nahi die eta atzo hiru probintzietan 340.000 pertsonei bere bozka emateagatik, beraiek kuretan konfiantza jartzeagatik eta beraz eskerronez eman behar diogu gure eskerrik beroena, ez? Baita ere diasporako jendeari, bueno, zera botoa asteazkenean, ostegunean kontatuko da eta baita ere seguru nago 100 boto egongo direla Euskal Herria Bildurentzat eta baita ere Argentina, Mexiko, Uruguaien eta barren dauden euskaldunei, ezkerreko eta abertzaleak direnei, eskerrak eman nahi diet, eta nola ez, gure militantei, herriz herri, auzoz auzo, mitin mitin, mitinetik mitinera, lanean ibili diren gure kidego eta militantei. Sekulako kanpaina egin dugu, sekulako kanpaina egin dute, eta bihotzez, eskerona. Aldaketa hemen dago. Eta hori da lehenik eta behin esan behar duguna. Gure ustez, aspaldi esaten ari gara, badela estrukturala den tendentzia bat, ez hiru probintzietan, Euskal Herri osoan, eta tendentzia hori konsolidatu baino biderkatu egin da atzoko emaitzekin. Euskal Herria Bilduk hazkunde izugarria eduki du atzoko gauean. Mapa politikoa aldatu egin da atzo hiru probintzietan. Eskainoen taulari begiratzerik besterik ez dago. Eta hori da errealitatea. Eta hortik aparte, badago beste bigarren erreflexio bat egin nahi duguna, eta zera hau da. Egon zen garai bat, nun esaten zen, ezker independentista, abertzale ezkerrekoak, soilki laborarien eremuetan, herri txikietan eta barretan lortzen zutela bere emaitzarik onenak. Bueno, Iruña gobernatzen ari gara, atzo Gasteizen irabazin genuen, eta Donostin enpate teknikoan gaude, 100 boto batzuengatik ez dugu irabazi. Hori da errealitatea. Baina hori gutxi ez balitz, Eibarren irabazi dugu, Lasarten irabazi dugu, Zarautzen irabazi dugu, Labastidan irabazi dugu, eta hainbat tokitan irabazi dugu. Eta horrek esan nahi du, gure tendentzia igotzeko ez dela tendentzia koiuntural bat, estrukturala dela. Eta etorkizuneko estrukturala den hazkunde batetaz hitz egiten ari garela. Atzoko emaitzetan beste gauza batzuk. Hiru herrialdetatik bitan irabazten du ezker independentistak. Hirutik bitan. Eta hiriburuetan aipatu izan dizudana. Iruña gobernatzen dugu, Gasteizen irabazi dugu eta Donostian enpatean gaude. Bilbon oraindik aldea ateratzen digu Eusko Alderdi Jeltzalea. Baina atzo norbaitek irabazi baldin bazituen hauteskundeak mapari begiratzea besterik ez dauka. Ez soilik hiru herrialdetako mapari, baizik eta Euskal Herri osoko mapari. Euskal Herri osoan, Euskal Herria Bai eta Euskal Herria Bilduk 400.000 bozketako langa gainditu dugu. Eta 420.000 bozketan daude momentu honetan 7 lurraldeak kontuan hartuta ezkerreko eta independentistak. Kanpaina osoan egon gera esaten eta honekin bukatzen dut aurreratzerik bazegoela ze motatako norabidean bozkatuko zuen jendeak. Eta jendeak bozkatu du. Eta jendea bozkatzen duena errespetatu behar da. Hori bai da demokrazia, ero hori da esaten digutena demokrazia dela. Parlamentu horretan, 75-tik, 45, uste dugu Euskal Herria nazio bat dela eta erabakitze eskubidea duela. 45. Eta beraz, parlamentu hori abertzalea da, erabatekoa, soberanista da, erabatekoa, ero independentista da, erabatekoa, nahi dezuten apelazioarekin, ero adjetiboarekin deitu. Eta parlamentu horretan, 40 parlamentari ezkerrekoa gera, ero ezkerrean gaude. Eta beraz, parlamentu horretan badago gehiengo absoluto bat ere ezkerrekoa.
Eta gu kanpaina osoan pasatu dugu esaten, kanpaina osoan planteatu dugu eta Pellok hori oso ongi eta oso argi planteatu du, guretzat demokrazia dela jendeak bozkatzen duena errespetatzea. Eta jendeak ze bozkatu du? Abertzale eta ezkerrera. Abertzale eta ezkerrera. Eta orduan uste dugu, hori horrela izan da, mandatu hori atxikitu behar zaiola hildo politikoa, hildo instituzionala, eta datozen hilabete eta urtetako jarrera eta hildo politiko instituzional hori. Eta hori da demokrazia eta hori da herri mandatua onartzea. Guk horrela egingo dugu. Euskal Herria Bildu ziurtatu dezake, jaso dituen bozka guzti horiek erabiliko dituela hiru probintzietan, politika abertzaleagoak, soberanistagoak eta ezkerregoak egiten. Hori bai delako gure ustez herri honek bozkatu duna, eta hori bai delako mandatoa nolabait ere ulertzea eta errespetatzea. Eta horrekin batera azken aldagai bat. Guretzat ere jendeak eskatu du beste gobernantza eredu bat. Orain arte aliantza hertsi eta mobitu direnak botoak ez parte hartze handiagoa egon delako, baina porzentajean jetxi dira eta parlamentaritan ere bai. Eta hori datu objektibo bada. Gaur egunean aliantza horrek parlamentari gutxiago ditu. Eta Euskal Herria Bilduk askoz gehiago. Orduan uste dugu gobernantza eredu hori ere aldatu egin behar dela. Ez dago gure esku zentzu batean, baina uste dugu funtsean eta laburbilduz politika abertzaleagoak, politika soberanistagoak, ezkerrego politikak eta gobernantza eredu berri bati irekiera eman behar dion ziklo politiko berri batean gaudela. Eta azken erreflexio bat. Herriak hiru probintzia hauetan bakoitza bere tokian utzi du. Bere tokian utzi gaitu. Eta mundu guztiak errespetatu beharko luke hori. PNV-ek ulertu beharko luke, badagola ezkerrera gehiengo bat uste duena beraiek planteatzen dituzten politika ekonomiko eta sozialak baino ezkerrerago jun behar dela, eta PSek ulertu beharko luke, behingoan, parlamentu horretan, eguneko 70-a abertzalea dela eta soberanista dela. Eta hori da errespetatzea jendea bozkatzen duna. Eta uste dut horrek albidatu dezakela amankomunean eraiki daiteken espazio kolaboratibo bat Pello Txandiano plantatzen duen bezala. Beraz, pozik, irri fartxu, etorkizuna oso oso oparoa ikusten dugu ezker independentistari, eta gainera uste dugu irri faro horrekin jarraitu behar dugula lanean, beti bezain lasaitasun estrategikoarekin, ez dakagu presarik, urruti goaz, eta urruti jote horretan oso lasai goaz, sirimirea gara eta irri far bat gara.